Bai, Mertxe, azken galdera. Euskadi Irratitik Maialen Arratibele galdetzen du. Espero duzue kongresuko mailak zuen eskaria onartzea, Felipe Gonzálezen ikerketa batzordearena eta agerraldia egitearena. Eta zer da zehazki eskatzen dioguna Felipe Gonzálezi eta gali buruzko informazioak atera ostean. Ikusita, azken orduetan, PSOE-tik eta Espainiako gobernutik inork ezer gutxi esan duelako, zer eskatzen diegu zehazki, ardurak ematea, autokritika egitea edo zer da zehazki eskatzen duguna zentzu honetan. Bueno, nik espero dut kontutan hartzea, egoera larria da, egin diren ziak egin ditune deklarazio horiek eta txosten hori nahiko larria da, beraz kontutan hartzekoa behar du izan. Horrela eskatzen du, ardura politikoak, demokraziaren mesedetan ere horrelaz izango litzateke, eta beste alde, arduragabekeri bat izango litzateke hori kontutan ez hartzea. Nik uste gauzak horrela diala, hain sinpleak direla, ez? Hori da, espero duguna, hori da, gertatu beharko litzatekeena, ez? Ze gertatuko dan, ikusiko dugu, guk alik eta babes gehiena lortu nahi dugu ekimen honetan, eta horretarako ja martxan jarri ditugu elkarrizketak beste alderdiekin, eta espero dezagun babes guztiarekin ere aurkeztea gure ekimen hau. Orbonen ikerketa batzordea betatu izana, nola hartzen du Euskal Herria Bilduk? Bueno, benetan sinesgaitza dela, esan genezake ez, persona batek betirako immunitatea edukitzeak, esan nahi du impunitate osoan bizi dela, bizitza osoan, ez? Ezin da onartu inungo alderditik. Eta azkena, zer iruditzen zaizu gainontzeko alderdien isiltasuna edo iritzirik plazaratu ez izan azken egunetan Felipe Gonzálezen inguruko informazioak direla eta? Oso adierazgarria da. Azken finean hemen honek frogatzen duena da bi alde daudela, bi bara daudela gauzak neurtzeko eta batzuetan izugarrizko zalaparta aurkitzen duten gaiekin sartzen balin badira, besteetan isiltasun horrek, esan nahi du ere impunitate horretan mantendu nahi dutela, eta isiltasun horrek gauzak estali egin nahi dituela, ez? Eta hori ezinezkoa da, eta memoriak eta biktimek behar dute ere guzti hori kalean garbi geratu dedin. Bueno, orain bai, agur.